Kaixo, Unai naiz, Unai Saenz, Gasteiztik nator, nire konpainia Nahi Imaginazioak deitzen da, eta jende askok Nahi malabarista bezala ezagutzen nau. Zirkuan hasi nintzen, tailer batetan, lagun batek eman zuen tailerra, garai hartan ez laguna, baina gero, lagun minak egon ginen, eta han deskubritu nituen malabareak, apurka-apurka zirkoa, eta gauza batek bestera eraman ninduen. Zirkoaren barruan nire berezitasuna malabareak dira, eta bai asko gustatzen zaidana da istorio bat kontatzea egiten ditudan ikuskizunetan, eta horretarako antzerkia eta aktore lana sartzen dut. Bai, niretzat garrantzitsua dena da mezutxo bat edo baloreak partekatzea publikoarekin. Zirkoaz gustatzen zaidana da, era batetan zaila edo ezinezkoa dirudiena posible dela esatea, ez? Nola batzutan ez gara ausartzen gure ametsak aurrera egiten zailak edo ezinezkoak iruditzen zaizkigulako, baina egitan pausoz pauso egin daitezkelako. Beraz, hori da niri gustatzen zaidana, ez adieraztea zirkoaren bitartez. Zirkoagatik kuriosidadea badaukazu, zer esango nizuke, frogatzea, ez? Azkenean nik uste dut apurka pausak ematen, eta batek ikusten den heinean gauzak egiten joaten direla, ez? Beraz, hori, ausartzeko eta frogatzeko. Auskalo, agian zure bizitzan ate edo aukera berriak zabaltzen dira.